Bueno, arratsalde on denoi esan bezala eta eskerrik asko bai Euskarari Ziurtagiriaren elkarteak antolaturiko ekitaldi honetan gaur gurean izateagatik. Egia da gehienok aspalditxotik ezagutuko duzuela bai Euskarari, izan ere ibilbide luzea du, hain zuzen 10 urte terdiko ibilbide luzea egin du dagoeneko. Beste batzuk akaso proiektuan sartu berriak zarete. Edonola ere, guztiok nahi berak mugitzen gaitu. Euskaraz lan egiteko nahiak, Euskaraz saldu eta erosteko nahiak, kirolean ere Euskaraz aritzeko nahiak, azken batean Euskaraz bizitzeko nahiak. Erraz esaten da, ibilbide luzea egin du, baina are gehiago du oraindik ere bai Euskararik egiteko. Urrats biziak ematear dago bai Euskarari, eta horretarako hain zuzen, eskatuko nioke ona etortzea bai Euskarari Ziurtagiriaren elkartaren zuzendari den Robert Gutierrezi. Hizkuntzak ez dira ezer, haiek erabili, bizi eta biziaraziko dituzten pertsonarik gabe. Horregatik, zuon lana benetan eskertzeko eta txalotzeko modukoa da. Gizarte osoari eragitera iristen baita. Izan ere, ez dago hizkuntza bat normalizatzerik, ez bada bere erabilera bermatzen arlo sozioekonomikoan. Administrazioari dagokio, administrazio guztiei dagokie, hizkuntza politika eraginkorra definitzaren lidergoa bere egitea. Diskurtso egokiak gizarteratzea eta euskaraz bizi ahal izateko baldintza politiko, juridiko, sozial eta ekonomiko aproposak bideratzea gizarte eragileekin elkarlanean eta egoki koordinatua. Ez ahaztu gaurko benetako protagonistak zuok zaretela, bai Euskarari Ziurtagiria lortu duzuten entitateak zaretela. Aurten ere, esan bezala, bai Euskarari Ziurtagiriaren elkarteak saritu egin nahi ditu entitate horiek. Nolabait ere, beste entitate batzuentzat izan daitekelako, eredu izan daitekelako. Esan bezala, eta Euskararen normalizazioaren bidean, animatzen zaituztegu hemendik, lanean jarraitzea orain arte bezala. Bi entitatea sarituko ditu gaur, bai Euskarari Ziurtagiriaren elkarteak. Gizartean, eskolak euskaldundu dituenei jarraipena emanez. Hizkuntza jarreran, motivazioan eta ohituretan eragiteko tresnak indartu. Erronka horri gustura heltzeaz gain, emaitza positiboak izateko lanean ari gara. Ez bakarrik ordea laguntza badugu, Ziurtagiri elkartekoena adibidez. Ea guztion artean, geure bizitzetako itsasoetan euskararen baga altxatzen dugun. Guk lanean jarraituko dugu, eta hemen zaudeten gainontzeko guztiei, animo, lanean jarraitu, azken finean euskarak pena merezi dueta. Mila esker. Euskararen normalizazioaren bidean, egin duen lan guztiagatik hemen gaur gure artean dagoen pertsona bati, bai Euskarari laguna saria emango zaio. Eta pozik gaude, onaino iritsi garelako. Baina begiratzen badiogu oraindik euskararen etorkizuna nolabait bermatzeko, ziurtatzeko eta normalizatzeko hitz batean esan da, zenba falta zaigun, izugarria da falta dena. Eta horregatik uste dut indarrak bildu behar ditugula, baina era guztietakoak. Amona oso jakintxua da, behar dakizki txorien doinu guzti, noiz atatxeian animalia, noiz gordetzeian, noiz egingo du neguraldi ona, noiz txarra, eta beak erakusten digu ere gauza guztia, gauza ez ezer botatzen, eta oso azkarra da, zintzilaria da, Amona, eta begira, beak erakutsi ziguna horiet. Hemen jarri ditugu papertxoa, ikusten duzue? Venga berriro, egingo dugu puz mazikoa, bat bitenu? ¡Bota! ¡Vamos, ¡Sé fuerte, eh!